Arratsalde on guztioi, etortzeagatik eta asteburuko ekitaldien azalpenak Josebak ingo dauz, ni baino hobeto azalduko dauzelako. Raúl Arbeleko arduraduna. Asteburu honetan badekogu txapelketa garrantzitsu bat hemen, Abadiñon, eta azalduko dugu pixka bat nortzuk garen eta zer egiten dugun. Gure kirola pogorliztina da. Pogorliztina hiru ariketa betetzen da. Direla sentadilla, press de banka eta peso muerto. Eta froga, txapelketa hau egiten dugun bigarrena da. Egin genuen lehenengoa maila basuko txapelketa bat izan zen, eta oraingoa estatu mailan maila handiko txapelketa da. Etorriko dira jendea beste herrialdetatik, beste probintzietatik. Egongo dira pisu mailako hainbat neska eta mutil, bakoitzak bere pisu mailan. Larun batean egingo ditugu 3 sesio eta igandean 2. Aldez aurretik pertsonalki, eskerrak ematea bai udalari, bai herriari, Abadiñori, aukera honengatik. Azken finean, gure kirolan aukera hauek izatea ez da erraza, eta gure probintzian ez da ere. Kasu honetan gure bigarren mailako lehenengo konpetizioa da. Gure kirolean 3 maila daude, 3. mailakoa, basukoak, bigarren maila eta lehenengo maila. Kasu honetan bigarren maila, Josebak esan duen bezala, hainbat probintzia hartzen dira. Eta, aukera hau izatea Abadiñon, Anbotoren alboan ondo da, eharki. Eta, hori, gure aldetik Joseba burua da, zuzendaria, eta guk atletak gara, lehiakideak. Nire kasuan 105 kiloko kategoriakoa, eta, espektatiben aldetik nahiko desberdinak dira, beste lehiaketekin konparatuz, alderatuz. Kasu honetan, gure familiakin, aitona-amonekin, gurasoekin eta konpartitzeko ahalmena dugu. Eta orduan, alde batetik errendimendua baztertuta geratuko da alderdi emozionalagatik. Eta, gainera, konpetizio honetan ordutegi berritzaile bat sartu egin da, nesken eta mutilen arteko aldetik eta ordutegien aldetik, eta iratik pare bat gauza komentatuko ditu. Kasuan, futbolan adibidez, mutilek ordu jakin batetan daukate partiduak, eta igual nesek beste ordu jakin batean, baina gure kasuan eta nire kasuan adibidez, Jaime eta nik, neska eta mutilak izan da, aldi berean daukago ordutegia, eta nik uste dut emakumeen garapena kirolean sustatzeko oso aproposa dela. Txapelketa hau badela Euskadin lehenengo txapelketa egiten dena. Horregatik hain garrantzitsua da, kirola Euskadira ekarri nahi dugu, eta horregatik prestatuko dugu aldugun txapelketariko berena, eta giro oso ona egongo dela. Zuk esan duzu moduan, indarra normalean mutiekin erlazionatzen den kontzeptua da, baina uste dut gaur egun emakumeen aldetik ere asko garatzen ari dela. Ni gimnasian sartu nintzenean, neska gutxi zeuden tamalez, baina nik uste dut gaur egun neska gehiago aurki dezakegu. Adibidez, nire kasuan ni 84 kiloko kategorian daukat txapelketa, eta ni eta beste neska bat dago. Igual kategoria pisudunetan igual neska gutxi aurkitu ditzakegu, baina igual 69ko kategorietan neska gehiago daude. Hori bai aldatzen jango da. Gogoak zerutik daude, azken finean, ez da maila internazionaleko txapelketa bat, ez da txapelketen artean, ez da aita da ama, baina kasu honetan esandakoa, familiarekin partekatzeko, nire pasioa partekatzeko aukera ederra da, eta horrexegatik alderdi emozionalean plus bat du. Egia esan, nire aldetik pertsonalki,
errendimendua ez dago puntu gorenean, azken finean lezio batzuk pareatu egin ditut urtean zehar, eta bueno, hori ikusiko da errendimenduan, baina beste aldetik esan doka, plus hori, plus emozional hori benetan lehiaketan egoera erraztuko du. Izango dira 85 kirolari. Bai. Egongo dira 30 edo neska eta besteak mutilak. Eta badaude, maila askotan sailkatuta, badaude 14 maila ezberdin, pisu maila.